Gaurko egunez, udaletxitik ona epaitegira etorri gara, salatzeko, justo haintxu enteratu garela, pasaden urtean, udaletxaren larrialdietarako laguntzak ireki zirenean, ba, 260 familia ba, laguntza horiek eskatu ezinik gelditu zirela. Eta oraintxu, ba, beste notizi batzuk ere izan ditugunez, azkenengo asteotan ba, guzti horrekin genuen erlazioan jarri. Notizi horiek ez dira besteak ba, ACB iztear dagoela eta hortik ere beste hainbat familia lanik gabe geldituko direla eta ba, familia horiei eta lehendik ere langabe daudenei geratzen zaien aukera bakarra ba, laguntza hauek direla. Laguntza hauek, jada lau urte, luze, presupuesto edo aurrekontu berberarekin jarraitzen dutela, baina aldiz eskatzen dituen jendearen kopurua ia 150 baten handitu da. Bi puntuak udaletxea eta epaitegia horrexegatik lotu ditugu, ezta? Alde batetik udaletxea dauka ardura ba, jendea dirurik gabe gelditzekoan eta bestalde ba, epaitegia dira ba, jende hori gerora ba, etxetik kaleratzen dutenak.